jotzeak antolatu baino lehen egon zirelako beste ekitaldi eta jardunaldi batzuk. Adibidez, 2018 eta 2017 lehenengo udaleku feministak antolatu zituzten Euskal Herriko neska gazte feministetatikan, eta bertan ikusi zuten Euskal Herriko gazte feminista ezberdinak eta herri ezberdinetakoak elkartzea ze potentzialtasun zekaten. Orduan, hortikan aurrera, egon zirela, adibidez, egin dezagun topa jardunaldiak, eta hortikan aurrera, zuk esan duzu bezala, 2021an lehenengo batera jotzea. Lehenengo batera jotze horrek bebai erantzuten zen pixkat Kristian Izkoitz batian bizi ginala ontxe bertan, eta pandemiak azaleratu zeoan hori, bebai elkartu ginen batera jotze horretan moduren baten gure papela zein zen pentsatzeko eta guk horren aurrean zerrin algenuen hausnartzeko eta eztabaidatzeko. Aurtengoa igual beste bide batetik doa gehiago oraingo testu inguruan nola ingo diogun aurre pixkat datorren politika erreakzionarioei, ez? Zela nontxe bertan gabizen bizitzen testu inguru bat nahiko krudela eta pobretzea dela gaur egun dauena, eta horri bebai zelan aurrein feminismotikan, ikusten dugu pixkat feminismoa gure lubaki bezala, ez? Azkenean ikusten dugu feminismoa hori gure arnasgune bezala, eta nun hortikan moduren baten tresnak eta aliantzak inalditzugun, eta aurkitu alditzugun ontxe bertan datorren olatu fasistei aurre itxeko. Beldur pixkat eman alzotzan, edo ez dakit, lotza pixkat eman alzotzan, ideia fasista horiek azaleratzea, esango neban, baina gaur egun geroz eta diskurtso fasista, arrazista, matxista, geroz eta ohiko hauak dira, eta geroz eta gehiago ikusten ditzugunez, nik uste dut bai errezagoa itzen jakola jendiari horiek esatia edo demostratzea, ez? Beti eukitzen ditugu batera jotzeetan mai inguru zentralak, gai ezberdinen inguruan, eta aurtengoa bai zaintzan inguruan hausnartzen jarraituko dugula, bai autodefentsa feministan inguruan, mugimendu transmariboiero potentea bebai dakagu Euskal Herrian, eta Euskal Herriko gazte feministak bebai hildo horretatik doia, eta horren inguruan bebai hausnartzeko eta eztabaidatzeko eukiko dugu tartia, eta gero badai dauz tailer eta gauza ezberdinak bebai disfruterako, ez? Azkenean uste dugu bebai militantzia feminista ez dela zertan bakarrik izan behar eztabaida oso serioa, sino disfruterako momentuak bebai euki behar ditugu zela. Kontzertu ezberdinak egongo dira, drag showa eukiko dugu, orduan, pixka danetarik. Lehen neska gaztea ginen eta orain gazte feministak deitzen gara, ez horrek aldatu zeban pixka bebai ze subjekturi edo eitzen genion deia batera jotzera etortzeko eta bai gurekin elkartzeko, ez? Bai gazte feminista guztiak etorri aldirela, emakume eta transmariboiera guztiak.